Orain beste pareja batekin noa. Nakor eta Amaia, Amaia eta Nakor. Zuen txanda. Bai? Zelen aurreratu dizuet, esan dizuet, zuek Morgan etxaretela izan. Orain digointzat, baina zuen presentzia agertu dela, nabaritu dela. Eta behin baino gehiagotan, gainera, egin dituzela zuen aipamenak. Batez ere, Amaiarenak, eta igual gehiegi ere zaizu gustatuko. Olako tipua, eske artista hutsa da, nik uste oso majua da. Nakorrek teko gauza bat oso ona. Nina zela bere favorita, beraz? Gizon tikua, sin más. Aurpegiari ikusten jako Nakorrek. Bai, eta Nakorrek egiten duena da kritika konstruktiba. Hoxe esan Bai, eta esate izkizu, gaizki egin dituzun gauzak hobetzeko. Nik uste bata eta bestia estiala kompletamente diferente. Leire, ze pasatzen da Amaiak? Iritsi nintzenean nik ez nuen ezagutzen, ez nuen konbis ikusten, eta esan, denek gaizki esakabera, eta ez da esan, tio, pues, agian neskai atorra da, ez, mamarko diogu aukera bat. Aukera bat! Orain ikusi dut, bai, zergatik mundu guztiari gaizki erortzen zaion. Osea, delako pertsona gaiztoa. Eski gauza maltzur bidez esatitu, ez dakit nik gorrotatzen hauen ose, hostia, baina no egiten esan, nina. Nire ustez berez pertsona hona, baina Nik guztat bakarra pasatzea pillo. Bere roloi da, nire ustez neska hona, nire ustez. Nik uste bakarra naizela programa número horitzen zaio neska hori. A ber, sí, baina ez que Zuri defendatzen zaituelako, beti igua. Irantzu dian lehendabiziko gunetik. Egiten duzula, boa, irantzu, como molas, tío, osea. oin gehiago zure. Bai. Eta nik esateot berdina, y seguro, nei ez diara esango zuri. Zuri edo latzi, edo niri, edo txurruri, osea, guztiekin mobidak zurekin izan ezik. Bueno, egia da batzutan, pixkat igual pasatu iten dela, baina Bai, uste baina ere gero bere bakarra lana dela. estatu erba barkatzen. Ja, baino, kamaratzean. Txon. Gogoratu zuek, zuen iritzi guztiak, traola gutarrak erabilita, hemen azpian jarriko ditugula, eta etorri nahiko bazenute gutar bezala abundatu telefonoa. 6 bost bederatzi, 7 bost 6 bat 8 7. Nik esan behar du gauza bat, a ber. Txon, aurrena, hitz egin ezatela eurek ezta, eta puntuz puntu, bai Nakor. Bueno, nik beha utziko, jo, niretzako hitz honak egon dia eta ez da gat ezer esagoteko ikan. Baina, bueno, behak pentsatzen zeo zen nahiko dula esan. Amaia. No flipatzen. Bai? Hemen bakar batzuk zeate koldar batzuk, eta aterpetxean da mucho lirili, eta hemen poko larala. Eta? Aio. Eta bazoaz, Bai. Amaia. Asarretu egin da, edo txaio gustatu, edo... Ez dakit berotu egin edo zer. Joango naiz ere. Osea, beraren atzetik berarekin hitz egiteko. Laguntzera, Naomi. Igual zer ikusirik dauka. Nik uste dut zait hamburguesa. Zuk esan. Bai. Kara berez. Bai. Naki, ze pasa zaio? Benetan asarretu da edo... Nik uste bai, ez dia oso hitz honak izan beretzako eta, bueno, igual afektatu egin dio pixka bat. Nahi bintzat ez ditzaian oso ondo, enun oso ondo jasoko kritika hori igual. Ze, bueno, hemen gaude komentatzeko ikuste deuna eta lehenguan komentatu nun, ez da gaula ezer aurka inorren kontra. Baina, bueno, a ver, ze... Baina, Baina eske azkenen. A ber, Amaia, basetxean ja izan zen. Beste batzuk bezala. Gero konkisen ere bai. Gainera, Amaiak karakterra daukanez izan ditu mobidak eta problemak eta nik pentsatzen nuen ja hauek guztiak gainditu da izango zituela, baina oraindik ere kritikaren bat edo... Bueno, egia da, hitz politak ez direla izan berarentzat. Baina ez ditu ondo hartu. Bueno, igual ez dukiko oso egun ona, ze normalian Amaia aurre egiteko oso gai da. Hoi esan bar, eske hoi esan bar, Igual ez dut izango ere... arruituit pixkat, onola jetxean eta junda, porque nik oso beha ezagutzeko oso aukera gutxi izan nun, basetxean, gaina beste taldean zeon. Eta da pertsona bat, osea, aurpegia emateuna, eozer arazun aurrian, orduan, harritu intzait. De todas formas, beak beti esateu, hemen iritzia emateko zeola, eta argi daukala denak ez diala ondo emango, Ea orduan. zer dioten, kanpoan. Baina ez, mesedez. Baina, zimazioak, hola sentitu dut,
Bueno, ez sentitu horrela, ze... Gaude, berriz erat dizut. Kuskuxeatzeko gaude, eta No, hori argi iritziak, dago, hori, gero, iritziak emateko, eske, a ber, guzterria, kuskuxeroak, ezta? Bai. Ba, listo. Nik uste dut hori ere bai errespetatu behar dezutela. Ba, esimaz, nik esan dizutagian formak ez dira netzako egokienak izan, adibes nakorrekin konparatuz, bakoitza zain bezako asarie, eta jazta, baina... Bueno, nik mintzeko ez ditut esaten gauza. Bale, jazta. Hori argi euki. Jakin behar nuen, jazta. Bale, oso ondo, Naomi. Julen, jungo naiz ni bain, Amaia animatzea. Nik ere, ni berarekin solastu nahi dut, baina... Naomi, listo. Bai? Dena joan, Amaia animatzea. Bai, Nakor, Bai. jo, eta halko bazenu eta esango bazenio, etortzeko, Bai, gauza importantea gauza orain. Alduenean behintzat, eta Oso zure ondo. da. Bale, naki, Bai. eskerrik asko. Ez que da arroa da, kabo, Jazta. Batzen nahi, nahi. Berekin hitz egitera, jazta Batzen, dutzeko eske, ez dakit. Osa, ni pentsen dutena. Nik mintzeko esaten ditu gauza. Ez que behak esaten kuskuxeroa dela, baina behar eta konturatu behar duna, ez da Ez da zerbaien kontra. Iritzi, Ea eske nakorrek hori da, zer dio. eta pertsonalki zer dakat. Nik, beraien kontra. Iritzi zait hori ez, gero aterpetxea juten dira eta oso valienteak eta oso pum-pum baina. Eta gero hemen ez dutela ezer esaten ez. Eta hori esan detena, mucho lirili, poko larala. Kaso betan inberdena da... Bai, baina, bueno. Julen esan dizuz garrantzitsua dola. Ez ez nahi torri? Bai, sos, ez? Printzipioz ez. Neregatik ez, neregatik esan behar. Ez ez nijoa, Ez ez. Vale, bueno. Printzipioz ez nijoa. Sartu nahi, sabes? Bai, sartu. Lirili asko eta larala gutxi omen dago hemen, esan du. Bueno, ez da gogo asko ikan etortzeko gain eta Orain ez da sartuko. momentuz gelditukoa kanpoan. Vale. Hartu zuk zure lekua ze... Hori da. A ber, zer datorren? Nakor. Bai? Jatorren aukeratu behar dugu. Ez zaizu haitu Julen. Lirili asko eta larala gutxi eta orain gutxiago, Ez bai. da sartuko berarekin solasteko edo... Nakor joan da berarekin hitz egitera eta momentuz behintzat ez omen dago temple honean. Lasaitukoa. Izango dugu denbora.